Kaixo, ongetorri jakindunera. Gaurko bideoan bigarren mailako funtzioen irudikapen grafikoa egiteko oso beharrezkoa den puntu bat zelan kalkulatzen den azalduko dizuegu. Eta zein da puntu hori? Erpina, bai, parabolaren minimoa edo maksimoa, segun eta ze itxura duen parabola. Horretarako egin behar dugun lehenengo gauza da simetria ardatza kalkulatzea. Bai, simetria ardatza kalkulatzeko formulatxo hau erabiliko dugu. Eta hemendik lortuko dugu isaren balioa, bai? Eta behin isaren balio hori lortuta, y-aren balioa kalkulatuko dugu gure ekuazioan ordezkatuz, bai? Zein da ematen diguten edo jakin behar dugu ekuazioa? Isa berdin minus b zati bi bidera, bai? Simetria ardatzaren formulatzoa. Eta nondik ateratzen dugu b eta a? Ziur asko jakingo duzuenez, gure ekuaziotik, bai? Isa karratuaren koefizientea izango da a, beraz, bi, isaren koefizientea izango da b, eta koefiziente azkea edo gai azkea z da, bai? Beraz, ordezkatzen ditugu koefiziente hauek gure formulan, minus lau, bi bider bi. Minus bider minus plus, beraz, lau, bi bider bi. Lau zati lau, bat. Simetria ardatza, isa berdin bat. Bai, kasu honetan ja, dagoeneko irudikatu egin dugu. Hau da, gure simetria ardatza. Isa berdin bat, bai? Orduan, esan bezala, orain badaukagu isaren balio hau, badaukagu gure puntuaren lehenengo koordenatua, bai, bat, eta faltatzen zaigu jakitea zein den y-aren balioa. Orduan, horretarako esan bezala, guk zer daukagu? Funtzio bat, bai, edo, eta funtzio honetan erlazionatzen dira isaren balioak eta y-aren balioak. Beraz, isaren balioa ordezkatuko dugu, eta kalkulo, eragiketak egin ondoren, y-aren balioa lortuko dugu. Orduan, y-a berdin, bi bider, isa esan dugu dela bat. Bat karratu, ken lau bider bat, ken bat. Y-a bat karratu dakizuenez bat da, bi bider bat, bi, minus lau bider bat, minus lau, ken bat, bi ken lau, minus bi ken bat, minus iru. Hemen, badaukagu, bigarren koordenatua, bai, y-aren balioa. Beraz, orain ja badakigu zein den erpina, zein den puntu hau. Bat, minus iru, bai? Orain irudikatu dezakezue zuen grafikoan, eta parabolak irudikatzeko punturik garrantzitsuena badaukazue. Hauze izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.